Kaixo, eskerrik asko etortzagatik eta preste egotagatik galdera galdera hauek erantzuteko. Prest? Bai, noski. Bale, zer iruditzen zaizu Bilboko jaiak? Bueno, Bilboko jaiak oso arrakastatsuak dira. Asko gustatzen zaizkit eta gainera giro oso ona dago. Osa da, kontuan izan behar dugu direla abuztuan, justu hilabetearen erdian, eta jende asko libre dagoela, oporretan dagoela, orduan aprobetxatzen dute jaietara juteko. Gainera bilbotarrak badira oso bilbotarrak, orduan hango jendea oso Bilbo oso hurbil dago hiriarekin. Beraz oso asko ospatzen dute bere jaiak. Gustatzen zaizkit. Bai, oso ondo. Anekdotarik baduzu Bilboko jaietakoan? Orain horrela gogoratzeko zuekin, nire alabekin egon nintzen behin. Lehenengo egon nintzen, joaten nintzen nire udako lagunekin. Zenin Gasteizen bizi naiz, baina udak pasatzen dituen Gernika ondoan dagoen herri batean, Ea duela izena. Orduan hango jendea Bilbokoa zen, bizkaitarra batez ere. Orduan haiekin joaten nintzen Bilboko jaietara. Eta anekdota horrela berez ez dut gogoratzen. Kaletik pasatzea, gauean kontzertuetara jun, eta hori, jai guztiak pasatzen diren bezala. Pasatzen dituen, baina anekdotarik horrela, Bilboko oso famatua dira Alde Zaharrean daude eta baita ere konparsak. Txosna bakoitza dauka kuadrilla bat, eta kuadrilla oso handiak dira, jende gainezka, jende askorekin osatutak, eta hori da Bilboko garrantzitsuena, nire ustez. Eta, bi galdera gelditzen dira. Eta jaietako egunetan, goizean eta arratsaldean ze aktibitate zer egiten zen? Egiten da? Batez ere lehen esan dudan moduan kalean egotea. Goizean igual kale jirak, musikaz, dantzatu, kalean, joan ikustera kuadrillei, Bueno, ja utziko zaitugu. Eta azkenengo galdera da, zer da gehien gustatzen zaizuna edo zure egun hoberena festeko? Jaietan? Bai. Zure momentu hoberena. Edo gustatuena. Nik uste dut txosnak. Gaua, txosnetako giroa eta kontzertuak. Alde Zaharrean. Bale. Hori da, gainera, gehien gogoratzen dudana da gaua. Zen joaten nintzen gaztean, joan nintzen gaztean nintzenean. Orain dela asko ez naizela joaten. Egon nintzen nire alabekin ere, orain dela urte batzuk egunean zehar, eguna pasatzen, eta, desberdina da. Ez da berdina joatea gaztea zarenean, edo ama bezala, umeekin. Ondo pasatu nuen ere, baina asko guztiz desberdina da. Orduan, gehien gogoratzen dudana, gaua. Txosnak eta kontzertuak eta ondo pasa, eta edan, jan, farregin, eta jaia. Bale, eskerrik asko. Bale, zoragaitik.